Egunon Tolosaldea, hementxe gaude Tolosatik. Zuekin egunero egun sendetik ilunabarrera Tolosaldea irratian egun euritxo hauek apurtxo bat alaitz. Gaurko egunean saio berezia da, zeren eta bi gonbidatu ez oso ohiko ditu, Nerea eta Iratxe. Kaixo ekipo! Epa! Aupa, ongi etorri, zer modu zaudete? Oso ondo gaude. Pospozik gaude hemen egoteagatik, mila esker gonbidatzagatik. Bai, bueno, egia esan pixkat nekatuta, baina bueno. Bueno, tira, goiza hasi berri dugu, eta orain pixkanaka despabilatuko gara. Entzuleak ere gogoz egongo dira gaurko saioaren ondorioz. Hori dek, has gaitezen! Ba, konta iguzue, zer ekarri duzue gaur entzuleentzat? Bueno, ekarriak gure artean saretan komentatuan gai bat, nahiko interesgarri daitez eguna, izatez kontuatu gehan, nahiz askotan bintzatzen deun gure ingurua benetan ez hautzen deula. Askotan ez daula, esateateako gure kasun Tolosaldea, Tolosa, Ibarra, Albiztuz. Hori da, adibidez, historia jakitea oso garrantzitsua da, Tolosaldea benetan ondo ezagutzeko. Beraz, gaurko dira horren bueltan egongo da, ahalik eta jende gehienak Tolosaldea ezagun dezan. Arrazoi guztia duzue. Hau izan da, zer herritatik hasiko gara? Tolosaldea denetik, zergatik ez gara Tolosatik hasten? Zer duzue Tolosa eta Tolosaldeari buruz kontatzeko? Adibidez, sorrera urteak, monumentu eraikuntza nagusiak, nolakoak diren, jaiak, historia? Tolosa 1996 urtean sortu zen. Ez nuke sortzaile bat bakarra dagoela esan. Ekimen kooperatibo gisa sortu baitzen, momentu mitiko batean. Negua iristen nahi da, Beber notatzen, ni berdina. Baina nabarmendu daiteke, Alfonso Margarrenak, Bodeako errega izan zenak, Tolosa ofizialki hiribildu fueroa bezala izendatu zuela. Tolosa euskararen bultzaile nagusietako bat izan zen. Adibidez, Ixauta López Mendizabal Tolosarrak Xabiertxo liburua idatzi zuen, umei laguntzeko eta euskara are eta gehiago zabalduz. Zoritxarrez, Gerra Zibilean Tolosa iritsi eta liburu gehienak erre eta suntsitu ziren. Euskararen zati handi batekin batera. Baina zortez, liburu batzuk ezkutatu eta euskara berunera itzultzeko pauso handiak ere egin ziren. Jakina da gure nortasuna apurtzen saiatu zirela. Bai. Bueno, eta zergatik dago horrela zatituta Tolosa? Adibidez, zergatik dago Triangulo plazan Gaztelako atea izeneko estruktura? Begira, lehen, alde zaharra harresi batez inguratuta zegoelako. Hau ikus dezakegu zuk esan bezala Gaztelako atean, edo zerkausian ere. Zerkausian ez dela pentsatu dezakegun arren, bai da. Beko zatian antzeman dezakegu horrela dela. Baita, honen forman ere, berrituta egon arren. Hori da, mapa kontan ikusi dezakegunez, Tolosa ibai ugariz inguratuta dago. Nahita egina dagoela pentsatu daiteke, baina estrategikoki eginda dago. Herria babestu. Izan ere, garaiatan hau da, Erdiaroan, Tolosa Tolosaldeko herri nagusia izan zen, erdigune historiko eta ekonomiko, merkataritza, kultura eta zerbitzu ugarietan. Badago beste herriren bat antzekotasunen batekin? Zer esango zenukete inguruko herrietaz? Bai, adibidez Zizurkilek ez duen harresirik, baina kokapen naturala eta muinoaren aldeak erabiliz, erasoi aurre egiteko modu bat asmatu zuen. Herriak ez zuen herriska harresiduna izateko beharrik izan, babesa inguruko lurralde handiagoengandik lortzen baitzuen, hau da, Tolosangandik. Bestalde, Tolosaren antza gehiago du, zeren eta Zizurkil muino batean gainean dago. Hori oso estrategikoa zen garai hartan, ibai txikietatik eta bide zaharretatik kontrola izatetu, eta erasoi aurre egiteko balio zuen. Gainera, lehen aipamenak 13. mendean agertu ziren. Garai hartan, Tolosa lurraldean eraginpean zegoen, eta arriska moduan sortu zen. Inguruko nekazaritza eta artisautzako gune bezala.
Estrategikoki kokatuta egotea ez den Tolosarekin zerikusia duen gauza bakarra. Adibidez, herriko festak udan ospatzen dira. Herriko plazetan eta inguruko errepideetan eta bertako tradizioak eta musika Tolosa eta Tolosaldeako eraginarekin uztartzen dira. Beste herri batzuetan, zizurkileen bezala festak ospatzen dira. Adibidez, Anoetako udal jaia edo udako festak. Festa hauek udako hilabetetan ospatzen dira, uztailean edo abuztuan. Eta kriskirin, arosa krabelin. Joe, ja, festako gogokide. Claro, nola ez? Horik pixa falta, Baina da igual. Bueno, bida, faltaia 253 egun, 15 ordu, 8 minutu eta 56, 55, eta 4 segundu. Zehatzak izan margea. Bai, hombre, ja gogotxu, ja kalkulatzen zen bat faltaan. Ero batzuk zate, oendik ez duen egoa pasa, eta ja udaran pentsatzen. Baietz? Positibo, lasai. Positibon pentsatzen. Gogotxu gaude. Bueno, zer helbururekin ospatzen dira jai hauek? Gazteak alaitzeko, zerbait aldarikatzeko, jai eskubideak lortzeko, disfrutatzeko? Jai hauek helburu soziala dute, herriko bizitza elkartza eta indartza, eta inguruko herriekin harremanak sustatzea. Jarduera anitzak egiten dira, kirol lehiaketak, adibidez, sokatira, herri kirol tradizionalak eta bar. Kontzertuak eta emanaldiak ere egiten dira. Bestalde, merkatuak eta artesanautza azoka txikiak, eta aurrentzako tailerrak eta jolasak plaza nagusietan. Festez gain, Anoetak badu historia. Adibidez, 1394 urtean, Anoetak Tolosarekin bateratzea erabaki zuen. Herritarentzat babesa eta justizia bermatzeko. Bestalde, trukak egiten zituzten hiriburu zaharrekin. Eta tokiko merkataritzak zuten Tolosa eta inguruko beste herri batzuekin. Batez ere, garia, atigea, abereak bezalako produktekin egiten zuten salerosketa. Horrez gain, Astazu Anoeta bezala erdiaroko jatorria du. Auzo komunitate gisa eratu zuen. Autonomia maila batetik, herri bihurtu aurretik. Orena, aipatzen duzuen bezala, Asteazu eta Anoetak gauza gehiago dituzte amankomunean, ezta? Arkitektura mota esaterako? Bai, Asteazuko San Pedro eliza 16. mendeko eta erdigunearen bihotzan dago. Eraikuntza honek estilo gotiko, berantiarra eta errenazizista uztartzen dituelari. Kanpandorrea sendoa eta artlazduz egina da, eta barnealdean erretablo barrokoa eta hainbat gailu erlijioso daude. Eliza hau erdiko bizitza erlijioso eta sozialaren ardatza izan da mendeetan zehar, eta Anoetako San Juan Bautista elizarekin antekotasun handia ditu. Aha, oso interesgarria. Bai, egia esan bai. Beno ba, hemen utziko dugu goizeko saioa. Eskerrik asko gurekin izan zareten guztia, entzulei eta noski zuei, Iratxe eta Nerea. Mil esker. Zuei esker oso saio interesgarria atera zaigu. Ez nuen uste Tolosaldeako herri hauek horremesteko interesa piztuko zidaten. Oso ongi pasatu dut zuen datu interesgarri guztiak entzun. Horrekin batera, ezaztu arratsaldean ere hementxe egongo garela. Zuei, egun, gogor, hauek errezago eta laiago amaitzen saiatu. Musika eta historioi liluragarriak. Orain, bazkaltzera joateko ordua iritsi zaigu. Beraz, ni hortxe egongo naiz nire familiaren aurrean gaur ikasitako guztia presumitu. Eta espero zuek ere hori egitea. Arratsaldera arte, on egin eta agur!